Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak, behar bezala ospatuak izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna. Erruki dakigula jainko guztiz altsua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoitz. Hoi jainko, era miresgarrian hartzai santuen tadeko egin zenuen mosen sol doatsua. Eta maitasunean gartxu izan zen eta mundua garaitzen duen fedean iragarri. Egizu, haren otoitza lagun begula, fedearen eta maitasunean iraunez, izan gaitezela, haintzan haren kideko, zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Deuteronomio liburutik. Moises honela mintzatu zitzaion Israel herriari. Jaunak Lebiren leinua bereizi zuen eta eginkizun hauek ezarri zizkion. Jaunaren itun kutxa eramatea. Jaunaren aurrean liturgi zerbitzua betetzea. Eta beraren izenean herria bedinkatzea. Eta hala egiten dute gaur egun ere. Horregatik, lebitarrek ez dute ondare zatirik gainerako israeldarrek bezala. Jauna bai dute beren ondare. Jaunak zure jainkoak hitzeman dien bezala. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Bertan dago jauna, deitzen dutenengandik. Bertan dago jauna, deitzen dutenengandik. Egunero zaitut bedeinkatuko, zure izena menderen mende dut goretxiko. Bertan dago jauna, deitzen dutenengandik. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Jesu Kristoren Evangelioa San Markosen liburutik, haintza zuri jauna. Aldi hartan Jesusek esan zion jendeari, lakaripean edota ohe azpian ipintzeko pizten haute da kreseilua, ez ote da argi mutilaren gainean ipintzeko pizten, izan ere ez dago ezer gordea agertuko ez denik. Ez da ezkutuan ere argitaratuko ez denik. Entzuteko belarri duenak entzun beza, beste hau ere esan zien, kontu izan nola entzuten duzuen. Zuek zein neurritan entzun, neurri berean emango dizue jainkoak. Eta gehiago ere bai, izan ere duenari eman egingo zaio, ez duenari ordea, duen apurra ere kendu. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Jesusek gonbidatzen gaitu gaurko evangelio honetan, batez ere berataz ez lotsatzera. Egia da, nahi duela saia egitezela zintzoak izaten, baino ez dugu pentsatu behar gu gerenik argi horiek beste argitzen ditugunak. Jesus da denen argia. Eta guk batzutan gehiago lortuko dugu, bestetan gutxiago, baino nahi duena Jesusek da ez gaitezela berataz lotsatu. Ez dezagula izkutuan lotsatuta bezala gure fedea o gure kristau bizia gorde. Saia gaitezela bai, zintzoki jokatzen, bere aginduak jarraitzen, baino berak badaki ez gerela perfektuak izango. Eta ez du guk gure burua beste gainetikan jartzerik nahi, besteen ejemplua bagina bezala edo beste. Ez du guk olako sentimendurik eukitzea nahi. Baizik eta bere argi hori besteekin konpartitu dezagula gure humiltasunetik. Horregatik esaten digu argia ez da pizten izkutatzeko edo gordetzeko, baizik eta denei argia emateko. Eta gaurkoan, ospatzen ari naiz, Mosen Sol, Manuel Domingo Isol, doatsuaren meza. Hemen nagoen etxean, berak fundatutako esan genezake apaiz talde bat dago, arduradun bezala,
eta horregatik hain zuzen ere bere bokazio nagusia izan duzan apezen formazioa seminariotan eta gero ere apezen formazioa, apezak egon zitezen ongi formatuk, preparazio on batekin, alde batetik modu esan genezake espiritualki, halako espiritualidade sendo batekin, bestetik ere, esan genezake zientifikoki edo halako jakindurie edo preparazio intelektual on batekin, eta baita ere gizaki bezala, halako formazio humanoa, balore, behar ditugun baloreak eta halako oreka zea bat, eta hoxe beak batez ere bilatu zuen. Elizaren eta gizartearen mesederako. Apez prestatuk eta onak nola baite kristau berriari eta gizarte osoari mesede egiteko. Gaurkoan eskartzen dugu bere laguntza gure garaian, batez ere hori da beti arazoa, baino aldi berean ere gure garaian bokazio falta ikaragarria. Eta eskatzen dugu goitik esku bat eman dezaigula horretan. Onartu jauna, Mosen Sol santuaren jaia ospatzean zure herriak egiten dizun eskaintza. Egizu senti dezagula honen bidez, itxaroten egun zure errukiaren laguntza Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen, jauna, zu egin eta zure espirituarekin. Gora bihotzak jaunaren dauzkagu. Eskerrak jangoiko gure jaunari. Egokira eta zuzen. Egokira bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri non nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea. Jauna, aita guztiz, santu jangoiko al guztidun beti ereko horri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Zure santuen fede itormen ederraz, indar berri ematen diozu beti zure elizari. Eta argiro erakusten guri zure maitasuna, zure salbamen asmoa gugan bete dadin, santuen jarraibide edarrak eragiten digu eta haien otoitzak laguntzen. Horregatik guk ere, aingeru eta santu guztiekin batean, goresten zaitugu jauna, poz betean kantari. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna. Zerulurrak beterik dauzka zure tiztirak, osana zeru goienetan. Bedeinkatua jaunaren izenean datorrena, osana zeru goienetan. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazua da santu ogiargo hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogia hartu eta eskerrak emanez, zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez hartzazue eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Era berean, afalondoan, kaliz harturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da, sinismenaren misterioa, eta piztu zerala jauna, zu berriz etorri arte, hau dugu berri ona. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure sarbitzari onartu gehituzulako, eta apalik eskatzen dizugu
Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu maitasun osora, Leon gure ita santu eta gotzaiarekin, eta Eliz gizon guztiekin batean. Era berean izan gogoan jauna pizteko itxaropenean joan diran gure senideak eta hildako guztiak ere, harritzazu zure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkigu arren guk guztiok betiko bizia irits dezagun, Jainkoaren ama Maria Virginia Toatsuarekin, haren senar Jose Santuarekin apostolu santu egin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri eita jangoikoa guztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta hitza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak agilduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun, gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure nahia zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu gaur egunotako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero, ez gaitzazu utzi tentaldian erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik emaiguzu bakea gure egunotan, zure errukiari esker, bekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo, betiko zorioraren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailean noiz etorriko den zai gaudela, zure dezurrebetza, zure agospeta igarra orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet, nere pakea ematen, begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea beti zuekin eta zure espirituarekin. Emaiozue pakea elkarri. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erroki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erroki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen dezu munduko pekatua, emaiguzu pakea. Ona hemen jangoikoaren bildotxa, ona munduko pekatua kentzen duena zoriotsuak, jaunaren maira dentuak. Jauna, ni ez nahi zinor, zure etxean sartzeko, baina esan zazu izuak eta sendatuko naiz. Egin dezagun otoitz. Jainko gure jauna Kristoren gorputz santuaz eta odol baliotsuaz janaritu daituzu, sakramentuz ospatu deguna betiko salbamen izan dezagula. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, amen. Jauna, zu egin eta zure espirituarekin. Bedinka zaitzatela jainko gozialduna gaitak eta semeak eta espiritu santuak, amen. Zoazte jaunaren bakean, eskerrak jangoikoari.